eguerdion guztioi. Atzo, kamiseta hau, Gasteizko herri harresian egon zen. Eta gaur, honelako kamisetak, odolez zikinduta daude. Eta ona gatoz, agerraldi honetara, guzti hau zalatzera. Azkenean, gaurkoan kontuan hartuta Aieteko konferentziatik ia lau urte pasatu direla, oraindik iraganaldiko eszenatokiak eta iraganaldiko egoerak bizitzen eta pairatzen ari gara. Alde batetik zigor bidegabeak, beste alde batetik bat ere beharrezkoak ez ziren atxiloketak. Eta azkenik indarkeria, indarkeria poliziala gure kale eta plazetan. Hemendik badoakie gure elkartasuna, gure agurrik beroena Gasteizko Andra Mari Zuriaren plazan dauden gazte guztiei. Beraiek benetan adibide ematen ari direlako, jokaera eredugarri izaten ari direlako. Eta gaurkoan bai PNV salatu nahi dugu. Salatu nahi dugu gure ustez Espainiar estatuaren estrategia errepresiboa garatzeko ezinbesteko tresna bilakatzen ari delako. Gure ustez, guk ez genuen nahi behintzat gogoz kontra sartu zaigu gai hau hauteskunde kanpainan, baina iruditzen zaigu hauteskunde kanpainak ere ezin direla gure herrian bizitzen diren egoeretatik kanpo gelditu. Horregatik, gaurkoan ezinbestekoa iruditzen zaigu salaketa gordin eta gogor hau egitea. Eta mezu argi eta zuzen bat luzatu nahi diogu PNV-ri. Gure ustez, iraganari buruzko autokritikak egitea beharrezkoa bada ere, etorkizunezko eszenatoki berriak sortzeko eta gure herrian bake, demokrazia eta askatasuna eraikitzeko ezinbestekoa da, lehentasunezkoagoa da, iraganaldiko estrategiak eta jarrerak ez errepikatzea. Eta hori da, gaur bertan, momentu honetan bertan, beraiek egiten ari direna. Horrekin batera, agertu nahi dugu txamponaren beste aldea. Gure ustez, gaur Gasteizko Andra Mari Zuriaren plazan, etorkizuna agertzen zaigu. Gure gazteak, Euskal Herriko gazteak, eta ikusten dugu zenolako adorea, zenolako kemena, zenolako indarra daukaten, eta erakusten ari diren erresistentzia zibilaren ariketa hortan. Beraiek, borroka molde berriak ekartzen ari dira gure herri zahar honetara, eta etorkizunari ateak zabaltzen ari dira borroka molde berri hoiekin. Guk, beraien ariketa, beraien saioa, txalotu nahi dugu, benetan txalotu nahi dugu, eta animatu nahi ditugu, adorena eman nahi diegu horretan jarraitzera. Etorkizunari ateak irekitzen jarraitzera, borroka molde berrietan jarraitzera, eta hortzak erakutsi eta hoiekin batera ere irribarre egitera. Badakigu, samina dela gaurkoan pasatzen ari dena, baina animatu nahi ditugu gazte guztiak eta animatu nahi dugu herri hau bide horretatik jarraitzera. Gurea da etorkizuna eta etorkizuna erakusten ari gara. Eta horretan gaurkoan ere ez dute hau agurtu nahi, oraindik iraganaldiko estrategietan, iraganaldiko jarreretan dauden hoiei ere gonbidapena luzatu nahi diegu etorkizuneko estrategietara, etorkizuneko jarreretara etortzeko. Inoiz ez da berandu, eta posible da, eta guztion artean lortu behar dugu. Ez da momentua estatuarekiko sumisiorako, baizik eta beste jarrera bat hartzeko, eta gure bidea, Euskal Herriko jendearen aldeko bidea behingoz hartzeko. Horra, gure eskaintza, gaurkoan zuzena, gordina, baina zintzoa.